Bueno, programako ama. 2021ko lehenengo exhibizioa ematera doa, zuek guztiokin. Aitziber Garmendia! Zutasi nahi, bera! Nik ez nun bukaerako ditu nahi. Jonek eman duen exhibizioa eta geho, hain inator kabalgata eta zitzen. Baina lotxa badi, baina ja monologoa prestauta duketa. Aktualidadea, eskatzen digu, ondo? Bai, egia, a ber, urtarriak 7. Zer da egun honen gauzarik onena? Baina, kabalgata pasau dala. Bai, aurtengo gabonak salbuespe bat izan dira. Baina, gabon normaletan, gabon normalik existitzen bada, beti sekulako kabalgata zarrak antolatzea dituzte, eta nahi bildurre mate diate, beti. Herri hontan, betiako tonto gelditzeko bi aukera nagusi daude. Bat, manifa baten, gomazko pelota batek burun eman da, eta bi, kabalgata baten, karamelo batek burun eman da. A ber, Gaspar, Melchor, eta Baltasar. Zen necesidade dao, karamelok, olako indarrakin botatzeko. Propio jutezate, min ematea. Ze jartzizate, asarre zarete, jaieun baten lan aitea tokau zaizuelako. A ber, ni astean naiz, aste bururo emanaldi bakoitzen, estenatukitik, harrikozkorra botatzen, ez da? Baina ez da, ikasi zuek ere, relaja. Nik beti eukiet bildurre kabalgatakiko eta trauma hori eukiet umen nintzenetik. Nik gaizki pasatzen hon. Gaizki, kabalgatata, sufritu iten hon. Beti bildurrez. Ume guztik, karamelo eske, hemen! Dani, honea ez, iskutatu bezala. Haze karamelo zionoik. Nei tokatzen ezkiten beti papel urdinez eukean haundi batzuk. Eta batek esan ezten, oi pinazkoak die, zuze pina klase jatezu etxen. Netxeko pinak ez daukea guztoi. Eta inoiz ez dut ulertu zer daramaten erregek belenea. Unrea, inziensoa eta mirra. Azteko, bat, zer da mirra? Norraitxe baldaki, inork ez daki. Birra, bai baina. Birra, hobe. Eta jarraitzeko, ze opari klase da hoi ume jaio berri bate egiteko. Zertako behar do jaio berri batek urrea, inziensoa eta mirra. Mila opari daude askoze egokiok ume batentzako. Baberok, txupetea, trona, pañalak, iPhone bat, TikTok deskargauta ja, edozein gauza. Urrea, inziensoa eta mirra, benetan. Gero beti sortu ditan ansiedade puntu bat, erregen asunto horrek, osasen nire favoritoa beti Baltasar izan da. Ze, eske beste bik? Zein da, zein? Osa, norbaitik baldaki, exactamente, zein dan Gaspar eta zein Melchor. Ez dian zituen pixkat diferente xeok aukeratu bierrek, ez da git? Juan Carlos emerito eta Felipe sin merito bezala, diferentek. Bik, bueno, lepo ordinetik buru, baino diferentek. Ez que, a ber, Melchor eta Gaspar, beti bik elkarrekin, inoiz dakizu zein dan zein, die Sonia eta Salena bezala. Alkarrekin, bik baino zein da zein, Maixa eta Ixiar bezala. Julen eta Antxon Teiaria bezala. Tapia eta Letturia bezala. Jon Plazara eta Aitziber Garmendia bezala. Inok ez dakiz zein da zein, nahi esati date. Aitziber da Jon Barre Lirrakok, ja, baina zein da zein. Ba, jendea despisteuta gitzea, truko bat eman guzuet oso horreza. Hanka luzenak dituna da Antxon Teiaria. A ber, nik behin trauma hori gainditzeko saiakera bat egin nun, eta erabaki nun kabalgata baten parte hartzea. Paje bezala atean nintzen. Baltasarren laguntzaia nintzen. Ez dakinantzako pajea da laguntzaia. Izena asmatzeko hori egia da. Izena asmatzeko garaien ez dien oso fin ibili. A ber, Melchor, Gaspar, Baltasar, zeizen jarriko diogu zuen laguntzaileari, eta behaiek, pajea, eta bestek, pajea? Pajea. Ez que igual pajea gaizki ulertuko da. Keba, goierrin bakarrik. Bueno, ni Baltasarren pajea izan nintzen, kabalgata hartan. Nik zeiten nun, paje guztik egiten bezala, karamelok eman. Eman! Karamelok eman, ez karamelok bota. Hau enteitze alde zuen. Hau da, karameloa eman. Carmen, joder. Hau da, karameloa bota! Kontu hau zate ze diferentzia daun, ez? Bueno, ni egun hortan... Pajea? Pajea. Ni egun hortan paje bezala karamelok ematen nintzen. Ume baten gerturatu nintzen da karamelok eskura eman izkion. Benetan, momentu super magikoa izan zen ze, osea, ezakitu mezen bat urte zitu, baina nahi begira alditu zen. Eta nahi behi begira. Eta biokola geunden, aurrez aurre eta pentsa duen, ostras, osea, eske gabonak gustatzen da guztia izaizkit. Magia momentu bat sortu zen bion arten. Buelta hartu nun, aurrea segin nun, eta errepente haitzen dut gume hoi. Ama! Melchorren enanua karamelok eman dizkit! Melchorren enanua.
Nik momentu hortan ume horrentzako Meltxorren enanua nintzen. Orduan bai, orduan buelta hartu nun. Eskutan karamelok hartu nituen, eta umeai bota inizkion. Enaiz Meltxorren enanua, anormala. Baltasarren enanua naiz. Enanua bai, baina Baltasarrena. Urrungo urten berriz atako naiz. Kriston magikoa da. Eskerrik asko. Zuen ogin, Aitziber Garmendia Mendizabal! Jon Plaza Hora Larrañaga! Epa Errazti Gorroño! Elmo Irureta Uria! Antion Telleria Lopetegi! Itziar Angélica Tienza Molina! Gauzi izan da, nagorko, datorren astean gehiago.